Joan zen astean amonarekin izan nintzen aspaldiko partez. Azken aldian egunero joaten omen da jubilatuen egoitzara. Etxian bakarrik sentitzen da. Beti telebista ikusten aspertu egiten da. Han behintzat, beste aitona amona batzuekin egoten da kartetan jolasten. Bai, nire aitona ere han esaten da egunero. Mus, bi geixo, eduki, hor dago, jota zua jokoan. Bai, esan dit zure aitona topean aritzen dela. Pike omen dauka Ikerren aitonarekin, ezta? Bai, berak trampa egiten diolea dio. Keinuak egiten dizkiola bere bikoteari ero horrelako zerbait. Dena den, batzuetan oso monotonoa egiten zaiola onartu dit amonak. Beti berdina egiten aritzen omen dira. Ba, interneten zar daitezela, han pilua gauza daude. Kontxo, egia da, baina gure aitona amonek ezagutzen duten sare bakarra armarena da. Noski, enez horretan zoartu. Noizean behin, gelatxo taldea joaten dela uste dut pasakaiak jotzera. Nortzuk? Gelatxo, herriko romeri talde famatuena. Hori dio behintzat nire amonak. Nik dakidan bakarra da, saxoa San Bartolome kaletik entzuten dela. Egia da bai. Ba, nik ez ditut ezagutzen. Pena ematen dit amona horrelako triste ikustea. Zerbait egin beharra daukagu, baina zer?